Sortetxea gaintzan, egun ematean joango gara bisitan, eta erakutsiko diguzu, Oskar. Jarraituko dugu beste lagun batekin emozioei buruz hizketan. Nerea psikopedagogoa eta komunikazio ez bortitzeko hezitzailea da. Berak dio autoesplorazioan emozioak identifikatzean hortxe dagoela gakoa. Gurekin da Nerea Mendizabal Etxeberria. Kaixo, Nerea. Arratsaldeon, Nerea. Arratsaldeon. Ongi etorri. Nerea, komunikazioa importantea da, bere bizikoa da, emozioak landu ahal izateko? Bueno, nik uste lehenengo emozioak behaiek behar dutela jasoak izatea, baimentzea, jasotzea, ez epaitzea, bere ibilbidea egiten ustea, ez? Eta hortarako komunikazioa bera ez nuke ikusiko, lehendabizi emozioak behar tratatzea behar deulako, ez? Eta hor nahiko lan badakau, zen normalean emozioak desatsegina dienean kendu nahi ditu, ez? Edo ez ditugu sentitu nahi. Orduan, parte bat izango zen emozioekin hortikan, lantzea, eta gero bestea ja, emozioak batzutan, edo gertatzen nahi zaigun hori, espresau nahi deunean, hor komunikazioak, lan handia emango digu, edo badakaunun begiratua horrez. Beraz, agian lehen da biziko fasea autoesplorazioa da, Nerea? Ni bai izango nuke, ze sinet komunikau ez bali madakit zer dakaten komunikatzeko, edo zer dan sentitzetena, edo zer gertatzen zaiten, ez? Orduan, autoesplorazio hori, tartadako gelditzea, porque bestela gure eguneroko automatismo eta rapalada hortan, saiete zaigu baita ere, ez? Orduan, gelditzea eta geldituta autoesplorazio hori, barrura behiratzea, eta hor topatzea, ez? Emozioak azkenean seinale bat ematea datoztelako, mezu bat eman nahi digute, eta, bueno, nik askotan erabiltzen detorre autoko, kotxeko salpikaderoko argiak, ez? Abisu bat ematea datoz. Askotan ez dakigu zer abisatzen digute. Gure emoziok bezala xe, ez? Batzuk badazkigu, gasolienan argia dago, edo oliba, edo resistentzik, edo errepidean ez dakik, gurpiak, edo, badazkigu gauza batzuk, eta orduan abisua ematen digun horrekin, martxan jartzen geha, erregaia jartzeko, edo espaldimakigu, tailerra emateko. Emozioekin, emozioak ere mezu bat, edo abisu bat ematea datoz, guk ondo funtzionatzeko beharrezko ditugun aspekturen bat ez da olako behar adina zainduta edo arreta behar dulako, ez? Orduan, argi horiek, esango nuke argi berdia da honean kotxian, segi aurrea, kotxea ondo dijoa eta, baina argi gorrile balima dago, gelditu, esategu, edo hartau, edo jarri martxan. Gure emozio atxiginak, niretzako argi berdia izango zen, baina desatseginak esategu gelditu eta mesedez identifikau zer dan, behar dezuna eta jarri martxan baita ere, ez da, horrei irten bila jartzeko. Hor, desatseginei fama txarra jartzen diogu, eta horretik kostatzen zaigu ikustea. Barkau zerri? Ez, alarma hori jotzen donen, desatseginak dienean, ez, frakasotzat edo txartzat hartzen ditugu, eta horri, ez, askotan geldiarazte egiten digu. Eta gasolinanak piztean ian eire grazik ez dititen, ze, oin dela gutxi botet, eta berriz ez du grazik iten, baina nahi badakit, jarraitu nahi baldin badet, eta bide honetik nahi baldin badet, bueno, ze ondo, abitxatzeitela. Ez bestela errepidean utziko ninduke tirata, ez da? Emozio desatseginak, inkomodak dira, ez ditugu sentitu nahi, eta alde bat utzi nahi ditugu, baina horrek faktura bat pasatzen dugu. Nerea, zu diozu gaur egun sincerizida izatea modan dagoela. Zer da sincerizida? Bueno, ez dakit modan dago, baina batzutan justifikatzen da, ez? Pertsona batzu entzuten diet, esaten, nik pentsatzetena esan itet, alpampan albino bino esateana, eta nik raka, ez, bota egitet. Claro, batzutan ez, zintzero edo, ez, zintzoak izatearen hortan, ez, pentsatzeten hori esaten dut, baina pentsatzetena esatetenian, normalian, esaten dugu, zutaz ze pentsatzen nahi zen. Ez? Hainez betaten zu kristo arpeia dakazula, edo beti egoista bat zehala, edo, ez? Eta hainez esaten pentsatzeten dana zutaz. Eta horri esango nioke ez da, sinzerizidio edo sartzea leku baten, hombre, niretzako zintzotasunak beste esan nahi bat emate diot edo eman nahi diot behintzat, ez? Niretzako zintzotasuna izango zen, lehen osan deun autoesplorazio hortan, topatzetena, neria dan hori konpartitu alizatea, ez? Orduan, zintzoa izatean niretzako da nere, ez? Nei gertatzen nahi zaiten hori, nire behar hauek, nik eskau nahi dizutena, hori
nitaz hitz egitea eta zerbitzura jartzea, ez? Bueno, gauza bat da, esan dugun bezala dena braust botatzea, beste batzutan gertatzen da isiltasuna ere botatzea. Eta hori ere batzutan bortitza izaten da, ez da? Bai. Eta hor uste, bakoitzak ere gure perfila dazkaula, ez da? Batzuk izango botatzen duena, ni, por ejemplo, gehiago identifikatzen naiz, zerrek molestatzeitenean, edo harrapauta nahonean, isiltzeako joera dakat, ez? Ez zai gustatzen, nahioko nuke, gauzak espresatzea eta albalde bat momentuan, baina nire tendentzian isiltasunea juteko joera dakat. Eta hau ere oso bortitza da, bai? Gauzak esate jutenean, eta igual modu zakarrean eta txarrean, bueno, bortizkeriataz itziteneko gineke, baina isiltasun honekin gauza asko esate deu. Isiltasun honetan nahi nahi zaten, zuk hau esan diazulako, edo hau indezulako, betxu nola naho ni, edo zure erruz, betxu nola nahon, eta zu ez bazea aldatzen, ez bazuriten, ni gola jarraituko, isili no, baina frast. Egun hori asko ematen den tendentzia bada, ez? Asko, ez? Isildu, baina horre besteari min emateko intentzia bat ere bada. Claro, nahi dezu konturatzea nola naho ni, ez? Eta, bueno, bakoitzak dauzkau gure joerak eta gure patroiak eta nahi gustatzen zaitena da jabetzea, hor harpatzen baldin banaize, nire limitazio torpezatan nahola, baina hori ere bestearengan inpaktu bat ekitzen. Eta Nerea, guzti hau nola landu daiteke? Zer nik uste dut esaten dituzun kontu horietan, ez da, denok sentitzen garela batean edo bestean pixka bat identifikatuta? Bueno, leheno pixkat esan dut, ez? Eta bi gauzaia esan ditugu gelditzea, niretzako importantea da. Autoesplorazioa edo barrura behiratzea ere, ez? Eta ikusteko. Eta gero, nire kasuan, nire ibilbidean, gizarte hezkuntza eta psikopedagogiak ikasi nituen, bera diala karrerak gai hauek, ez? Lantzeko aukera genuna, baina ni oso maila teorikoan gelditu nintzen, ni ez zian rekurso ematen, ez? Eta orduan niretzako komunikazio bortitza topoitea, beste batek beste modelo bat, edo beste zerbaitek balioko dio. Nire kasuan, hor topa unun, lanketako euskarri oso potente bat, bai? Struktura aldetikan ere gauzak oso argi eta konkretu eta ulertzeko errexak daudelako, eta beraz, praktikan hasteko, helduleku niretzako ederra izan dalako, ez? Eta niretzako praktika da gelditzea, eta ez egoera zuzenean hor nahonian, nola praktikatzeten egoera hontan, baizikan egoeratik kanpo, egoera horiek baino lehenago, edo egoera horiek pasata gero, minutu batzuk hartu, eta jakitea, bain, hemen behiratuko edo hau behiratuko nire barruan, tak, eta hor komunikazioz borditzak lau elementu garbilei erreparatzea eskatzeigu, pixkat autoesplorazio hortan, klak, bale, jazta. Oain hau, espresa nahi bali madet, badakal ja informazioa, bai? Eta besteai ere ze pasatzen nahi zaion ere, ulertu nahiko banure, praktika da, horietan, ez? Horiek kuriosidadez hori deskubritzen jartzea, ez? Eta komunikazio ez bortitzari buruzko liburuak ere idatzi izan dituzu, adibidez, Kira Jirafa izeneko liburua, orain... Ipuina da, bai. Ipuina, orain ikusiko ditugu irudiak ere. Zertan lagunduko digu, kasu honetan, Kira Jirafak? Bueno, Kira Jirafa da komunikazioz bortitzan metafora bezala erabiltzen den animalitako bat, bizkat oain esaten nahi gehan ezaugarri hauek eukiko lituzkena, ez da? Eta bena saltzen dira, aur bat eta aita bat, egunerokotasune eta etxe gehienetan gertatzen den histori bat, ez? Aurkezten dute, gauza jasotzearen inguruan, asarratzen dira, ez? Orduan, bizkat jirafa datorkile laguntzea, bai alabaren asarrea eta aitaren aserrearen atzean ere ze espresa nahian dabilen, naiz eta espresatzen nahi dien hori gogorra izan edo ez izan oso lagungarria, laguntzen die hori topatzen, zer esan nahian dabiltzan, eta hortikan beste irtenbide batzuk topatzeko, ez? Eta beraiek ere praktikatzeko nola esan dezaketen, orduan, deno esan duten modu gogor edo bortitz horren alternatiba eta estrategiak bilatzen, eta, bizkat, ibilbide hau egiten lagunduko luken ipui bada, ez? Horrazkenen benetan zer esan nahi duten hori esan alizatea, ez? Hor daude diamanteak, ez? Altxor hori edo diamante horiek daude, ez? Gure hitz gogor horietan, esaten egoistasea, bai, hori entzuteko edo besteai, ez? Epaitzen edo gogorra izan daitekena, horren atzean, hain naiz esaten, besteena ere kontutan hartzea, baloratzet eta mesedez, hau zainduko zenduke?
Baina, klaro, haserrena honian ez dit hori erten, bale? Bueno, horiek topatzea eta horiekin, ez? Batzutan ere rektifikatzen edo zuzentzen jakitea ere interesante dalako eta hortikan ere irtenbideak topatzea, ez? Nerea, ikuskizun bat ere baduzu eta abesti bat ere, bai? Bueno, abestia Neria baino, Agurtzane Auzmendi, nire lagunkide honek Jorge Bukairen testu bat hartu gendun, euskeratu eta Agurtzanek musikatu zuen. Eta horren inguruan musika hori bezala, beste abesti batzuk ere sortzen goaz, gai hauek lantzen nahi gehala, beste bide bat alako baita ere transmititzeko ez bakarrikan hitza edo edukiekin, baizikan abestien bitartez, ezta? Eta horra abesti desberdinekin eta ikuskizunakin ere, bai geha gai hauek lantzen, baina berezik ikuskizunak alderdi umore, ze gai hauek bestela bizkatola sakonak eta barrua moiritzen diutenak eta izan nahi dira, ezta? Eta umorea sartzen dugu momentuan. Pixka bat? Bai, musika pixka bat. Nola du izena? Gabe izena? Gabe kantua. Josu, jarri guzu Gabe? Begiratu nazazu, epairik gabe, eman iritzia, ahorkatu gabe, bidatu zaitez nitaz, exipitu gabe, lagun zaindu nazazu, deusestatu gabe, gaur nerekin Haze hitzak, Bai, benetan, mezu egin amaituko dugu epairik gabe begiran ezazu eta gaur nirekin konta ezakezu baldintzari gabe. Horre guztia esaten dugu, Hobeto esaterik ez dago, ezta? Hori da. Beste lagun bati ere esango diogu sartzeko eta hizketan jarraituko dugu intza ezagutu